Mateo, tokautxakon, bera zan semeri gaztiena, baina ama larguna aukelako, bera esan joen gerrara, etxin gatu zan. Baina etorriako zan bile hor neguen, elgetatik, indartu barzala frenti eta hor kirikino indartu barzala, darduen, negu partien urtarri jautzaian, Mateon bila etorri ziren etxera, eta Felizianak, Feliziana betxien eguen, eta Felizianak esaten da nola betxetik urten zan, negar baten urten zela nebie, gerrara, nola jantzitxe eguen, da beramak eineko mantiaz, eta elgetara joan zan. Elgetatik, gero Mateok, karta bidez eta kontatu ekitea bien, da azkeneko karta bat jasoa bien, ja elgetatik irten inbar ziela, Gernik aldera, eta ja urrengo lekuen dauenien, iratzeko zela urrengo beste karta bat. Urrengo karti ja esan heldu ja. Eta, bueno, horre tartean, eurintzako ja desagertu izan Mateo. Eta, bueno, ja gehiago esabien ikusi da, ja urtiek pasau ziren urtiek, gerra amaitu zan, gerra amaitute da 5 urtera, bat esate bien, bat ikusi abela zauritute ikusi abela, beste bat ikusi abela ez dakin nun, eta ja, gerra amaitute da 5 urtera hiltzat emoa bien, eta ja atara bien, hau, recordatoriz jue, basaten, la falleció en los primeros días de mayo del 37 en Sollube, Bermeo, a los 26 años de edad. Hau, recordatoriz atara bien, gerra amaitu eta 5 urtera. Gero, ja, pasau ziren beste 10 urte inguru, ja 60. urtean inguruen, kasualidades, amengo martxako sesterone ama, eguen Bilbon krisada etxe baten. Eta etxe horretan ez nie edute ban Arrietako Margari Otazua. Eta, bueno, berbetan ibili ziren, nungu esara eta ez dakizer, ni azpekoa, da arrazola inguruko, eta orduen azpe herriz esan, da arrazola herriz esan. Orduen esabien, bueno, gure etxien gerran, gure aike, arrazolako gazte bat, gure etxien arrazolako gazte bat gorpue dau, obiratute. Eta ez da izango, nola, zein da, Mateo Markoi daula etxean, aiteke kartilie, hau kartilie de alistamiento, eta erlojue, hau erlojue, inizialekin, eta kartilie, kendutzen gudariai, eta gero ja hildakoen lurperatu eban Margari honen aike hanbazerrezen. Eta horren kontatu horren ostean, orduen familiak ja harremanetan ipini ziren. Orduan joan ziren aiztadanak Arrietara familiarekin egoten, eskorron amuten, hartzen, oso ondo hartu abiela, babala piku ebe ipiniotzela, eta oso ondo jabiela, eta gustura egon ziela, eta erakutzetzen egon zan gurutziek, haike gurutze bat egin, eta, bueno, eta emotzen, erloju eta kartili. Gutzi gora bera, badakizu urtean, ez joan ziren 60. 60. hamarkadan. Bai. Beltza, osen bat urte, Eta gero, beste batzuk pare bat urtien edo antza kontaktu mantendu abien, baina gero ja hori kontaktu galdu zan. Pentsatu abien, gorpue atagatie, joen txurraz, eta arrazola dekartie gorpua. Baina ondinoko, gerra ze gogorra izango zen, gerra osteku ebe izango zen gogorra eta bildurra, ezien ausartu gorpua atagatzen da kartera arrazolara, eta beste gauza batzun hartin, antza Mateo bera ondio bizirik euen, topa benien baserriterrak eta granada bileukazen eskuen, eskuko granadak, eta berak ezitu hilakendu granadak, eta gero antxe lurpeatu eben, da gero bildurra motutzen atxurra zibiltie haren ganien.